egun hon eta eskarrik asko antolatzaile ba, hemen egoteko aukera eskaintzeagatik eta entzulei ba on atortzeagatik. Gura aurkezpen honetan Michelena omendu nahi ez edo Michelenak bera plantatutako bi kontu lotuta dauden bi kontu aurkeztuko ditugu. Batez ere 81eko lan garrantzitsuaz geroztik datorren ideiak, hau da, euskara batuzararen sorrera eta horren dialektalizazioa aztertuko dugu, bueno, horri buruzko gogoeta batzuk egingo ditugu. Eta ondoren, batez ere gure datuetan oinarrituta ikusi daitezken erdierako hainbat eremu dialektal aurkeztuko ditugu. Bai, hemen aurkeztuko dugun lan hau izango da iraia erdialdean aurkeztu genuen master amaierako lanaren zati bat, bueno, bertako ondorio nagusiak aurkeztuko ditugu eta aurkezpenean ba egitura hau jarraituko dugu. Lehenengo erdiarako euskararen hainbat ezaugarri aurkeztuko ditugu. Gutxi dira, bos bat edo, lau bos bat hartu ditugu, baina uste dugu garrantzitsuak izan daitezkela geroko eremu dialektalak aurkezteko orduan. Konbergentzia prozesua zera aretuko gara, hau da, euskara atuzararen sorreraz eta hainbat gogoeta egingo ditugu. Euskara atuzararen ondoko divergentziaz edo dialektalizazioz ere aretuko gara, eta bueno, amaieran ba eremu dialektalak zen izan zitezkean edo ba proposatuko dugu eta gure lanaren ondorioa zen diren ba aurkeztuko dugu itzaldiarekin amaitzeko. Erdiarako, dakizan bezala, erdiarako lekukotasunak gehienak onomastikoak dira eta bertatikan atera behar dira ba behar ditugun ezaugarri guztiak edo gehienak. Eta berri, barri, beltz, baltz eta uri, iri elementuak ez dira toponimoetan gehien agertzen diren elementuetariko batzuk. Erdiaroko lekukotasunetatikan asira-asiratik daukagu banaketa hau ez, batetik berri eta bestetik barri, bestetik beltz, baltz eta uri, iri oposak eta asira-asiratikan dugu txandaketan erdiaroan bertan ikusi daiteke. Dakigunez, Michelenaz geroztik bintza dakigunez, mendebaldean gertatzen da EA irekitzea, ez? Batez ere albokari eta dardarkari aurretik, eta dagoeneko erdiarorako ikusten dugu barri eta beltz agertzen direla. Hor ditugu Etxaberri Iratxen, Mendiriberri Iratxen, baina Araban adibidez Ulibarri Lior, Etxabarri, Uribarri, Olabarri ditugu erdiaroan. Da gauza bera gertatzen da beltzekin, beltz baltz oposaketarekin. Eta hemen aipatzekoa dena da banaketa garbi bat dagoela, banaketa geografiko garbi bat dagoela, batez ere berri, beltz eta hiri elementuak erdialde, ekialdean agertzen dira, hau da, gaur egungo Gipuzkoako zati batean, Nafarroako zati handi batean, eta Bidasoa ziparraldeko Euskal Herrian. Aldiz, baltz, barri eta uri agertzen dira mendebal zabal batean, hau da, Araba osoan, Bizkai osoan, Errioxako eremu euskaldunean, Gipuzkoako mendebaldean, berri, beltz eta irirekin txandaketan, Arrasaten dauzkagu Uribarri Atutxa, Olabarri eta Etxabarri, 15. mendean, baina 16. mendean Elgetan Olaberri eta daukagu. Eta antzeko gauza bat gertatzen da Salaberrik erakutsi zuenez, ba, Ameskoa eta Lanan, ez?
bertan barri eta baltz ditugu, baino txandaketan berri eta beltzekin, nez eta berri eta da beltz nagusiagoak izan daitezkeen Nafarroako mendebalde honetan. Eta antzeko banaketa ez, Uri eta Irik dauka. Uri mendebal zabal batean ez, agertzen da. Hau da, Bizkai, Araba eta Nafarroako zati batean ez. Nafarroan gutxiago lekukotzen da Uri. Etxauri daukagu Irantzuko liburu gorrian. Eta Salaberrik berak esaten duenez, ba, Nafarroko mendebalean ere lekukotzen da, baina oso oso adibide gutxi. Burundan, Ameskon eta Lanan ugariagoak dira hiri daramaten toponimoak. Beraz, bi, bueno, hiru elementu hauek kombinatuta onelako mapa bat genuke, gutxi gora berako mapa bat da, ez da mapa, mapa provisional bat da. Baina gutxi gora bera ikus daiteke mendebal zabal bat badugula, ez? Bizkai oso hartuko lukena, Gipuzkako zati bat, Araba, Errioxako zati bat, eta ba, Nafarroako mendebaleko zati bat, ez hemen beltz-baltz eta Uri genituzke, eta gainerako eskoleri guztian genuke ba, beltz, berri eta hiri dun toponimoak genituzke. Bigarren kontuan hartu dugun bigarren bilakabidea da az amaitzen den elementu bati aditza edo izena izan daiteke, ez egi kontsonantez hasten den atzezki bat gehitzen zaiona gertatzen den bilakabidea da. Hau gehien bat ikusi daiteke bai ergatiboan, ergatibo pluralean, oda, mutilek indute, mutilek egin dute txandaketa hori, edo erlatibuzko perpausetan. Etorri dan mutila, etorri den mutila. Bonapartek dagoeneko bitan banatu zuen euskararen eremuaz, erdialde mendebaldean ak legoke eta ekialdean ek. Egia da, ez da erreza ergatibo plurala aurkitzea erdiarako testuetan, batez ere, 15. mendeko dauzkagun testu laburuetan zaila da ergatibo plurala bat aurkitzea, baina badaude lekukotasun gutxi batzuk, ba, banaketa erdiaroan ere bazela erakusten dutenak. Adibidez, Errodrigo Zaratekoaren kantu epikoan, daukagu Zaratearrak galdu idabe, eta ez Zaratearrek. 15. mendeko gutunean, erromatze zidatzetako gutunean, euskarazko zati bat daukan gutun hortan, Sarasolaren kontribuzioan agertzen den hortan, garazikoek dute grazia agertzen da. Bai, Juan Lazkanoren kantu epikoan agertzen da frantses osteak jakingo du ura Hondarribian zana. Hondarribian edo koka genezake testu aztakit. Hau da bide batez, erlatibozko forma honen lehen lekukotasuna, Michelinak erakusten duenez. Eta isastik ere testu hau biltzen du, zana aldaerarekin. Eta aipatu dugun gutun, 15. mendeko gutun berean, daukagu ez nez bildur ez den ala Nafarroan. Eta bestalde ditugu ba, kontrasta Ameskoa eta Lana inguruko erlatibo duen toponimo horiek ez, guztietan han erlatiboa agertzen dena. Beraz, gutxura bera honelako mapa bat genuke, bestearen antzekoa, baina honek Gipuzkoa ere hartzen du, Gipuzko osorik hartzen du. Ikusi beharko litzateke zein den ze ezaugarrien zarragoa, hau edo aurretik aipatu duguna, ikusteko ba, Gipuzkoa non kokoa daitekeen dialektoen banaketa horretan. Asperena da aztertu dugun beste ezaugarri bat. Dakigunez, garai historikoan, batez ere 16. mendetik
aurrera asperena Bidasoa iparraldeko izkeretan agertu da, Nafarroan luzaiden eta leku gutxi dutan. Baina, dakigunez, lekukotasunak erakusten dutenez, erdia eroan eradura handiagoa zeukan asperenak, hor daude, ba, Don Emiligako lekukotasun horiek ez, Araban asperena bazela erakusten dutenak, Urizahar bezalako toponimo ugari dauzkagu, Bizkaian ere daukagu ba, Elorrioko Etxebarri monastigoko sorrera agerian Ola Bezar daukagu bi esperenekin, eta adibide gehiago ere badira testu horretan, eta Gipuzkoako iparekialdeko lekukotasunen arabera Olazabalko monastigoko datutan agertzen da Zugaz Nabar, edo, bueno, badaude adibide gehiago ere Gipuzkoako iparekialdean asperena egon zitekeela erakusten dutenak. Iparraldeko lekukotasunetan ere, nola ez, espero bezala asperena agertzen zaigu. Eta badirudi Mitxilenak defendatzen zuen bezala, ba, asperenaren galera hasi zela Nafarroako erdialdean, erdialde ekialdean. Aztertu ditugun lekukotasunetan, esate baterako, ez dugu asperenaren arrastorik aurkitu Leiren. Ba, egia da, Larrafuna eta Larrajona lekukotzen direla, baina kasu bakana dira, eta 12. mendea hasierakoak. Beste adibiderik ez dugu aurkitu. Eta aztertu ditugun Iruña, Sakana eta erdialdeko gainerako datutan ere ez dugu daturik asperenaren arrastorik aurkitu. Bai ordea Orreagan eta Iratxen, hau da, iparraldean eta mendebaldean arrastoak badira, arrastoak ez da modu sistematikoan agertzen asperena. Adibidez, Orreagan dauzkagu Saroje, Zaharra, Jategunen, eta Iratxen dauzkagu ba, Elizabehea, Ihibia eta Erretihera. Baina, esan bezala ez dira sistematikoak, eta 13. mendetik aurrera Iratxen mintzat ez da asperenaren aztarnarik aurkitzen. Beraz, asperenean oinarrituta berez genitzake hiru eremu dialektal, hemen ere mapa gutxu gara berakoa da. Hala, genuke mendebaldeko eremu zabal bat, gutxu gara bera aurreko eremurekin ba letorken mendebaldeko eremu bat. Bestetik genuke ekialdeko beste eremu bat, asperena mantenduko lukena, eta erdigune berritzaile bat asperena galduko lukeena. Behin hona iritsita merezu luke aipatzea, bai mendebaldeko eremuan eta bai ipar-ekialdeko eremuan egiten den asperena ez dela bera. Atzo aipatu zen zerbait, baina ipar-ekialdean agertzen diren lekukotasunetan Grassmannen legea gertatzen da, hau da, lehenengo, bi asperen dauden hitzetan lehenengo asperena galdu egiten da, eta mendebaldeko eremu honetan ez da Grassmannen legea gertatzen. Berriro ere toponimian oinarrituta ikusten dugun beste atzizki nagusietako bat tza atzizkia da. Batzuetan tzaja bezala lekukotzen dena, batez ere Don Emiligako lekukotasunetan, hemendik kanpo ez dakit baden aldaera honen lekukotasunik. Eta Mitxelenak atzizki honen baliokidetzat hartu zuen ze aldaera, zanatzak zeuzkan aldaera ote zen edo esan nahi beretsuko beste atzizki bat ote zen. Gure ustez bada atzizki beraren aldaera berria gure ustez. Hau da, gure ustez tza da atzizkiaren forma, jatorrizko forma, ondoren dator bukali gabeko aldaera, hau da, tz eta aldaera,
elurz bezalako aldera, eta ondoren behar interpretazio baten ondorioz erantzi zaio hori. Eta aipatzeko dena da hemen, bai bukali gabeko aldera eta bai e duen aldera lekukotzen dela Nafarroan, Nafarroa osoan, eta Ipar Euskal Herrian, Bidasoaz iparaldeko Euskal Herrian. Beraz, badirudi, bueno, egon litekela nolabaiteko batasun linguistiko bat edo Nafarroaren eta Bidasoaz iparaldeko Euskal Herriaren artean. Gure ustez, ze aldera atzatartzeko arrazoia eta ezki independentetzat hartzeko arrazoia da, badirela tze dutenen aldamenean eta banaketa geografiko batean tzadun aldaerak. Ez? Daukagu baratza eta baratze, daukagu ziortza, daukagu ziaurritze, daukagu olatza eta daukagu olatze. Eta bukaloren galera esplika genezake bai Nafarroan eta bai Bidasoaz iparraldeko Euskal Herrian gertatzen den beste fenomeno batekin, hau da, hitz amaierako bokala galtzea, hoien arte, hoien art fenomeno horrekin lot liteke, eta gehitzea gerta liteke, baldin badaukagu olatzan, hitz amaierako bokala galduta olatzean genuke, eta bere interpretazioz olatzea. Sortu da. Toponimian agertzen den beste atzeski nagusia da lehen aipatu den di atzeskiak, ez? Hiru atzeskiak atzeski beraren aldaerak dira. Doi litzateke zarrena, dui berriena eta berriago eta di berriena. Badirudi beste aldaera zarago bat egon litekeela, due aldaera, baina bi makarrik lekukotzen da. Eta hauek ere banaketa geografiko garbia dute, diptongo dunak bazterreko ere mutan agertzen dira, mendebaldean eta ekialdean, eta di erdialdean. Bada du aldaera aipatzen du Salaberrik, eta erdiaren badirudi egon litezkeela pare bat adibide du aldera honenak, Isastu Goiena 1229an eta Larrandorenen 1264an. Eta ezagorren honetan oinarrituta banaketa hau izango genuke, bapan ikusten denago. Orduan, behin ona iritsita, egingo ditugu hainbat gogoeta bai konbergentziaz eta bai divergentziaz. Michelenak erakutsi zuen bezala, euskara du zaharra erdiaroan sortu zen eta erdiarokoak dira euskararen dialekto historikoak. Beraz, erdiaroa konbergentzia garaia da, erdiaroa garai luzea da eta konbergentzia eta divergentziak biak dauzkagu erdiaroan. Erdiaroan gertatu zen aurretik zeuden dialekto zaharren konbergentzia prozesu hori. Gure ustez, bizkuntza batu zaharraz hitz egiten den, bizkuntza batu zorokorren hitz egiten dena zerbait abstraktutzat hitz egiten da, baina gure ustez, batasun hau zerbait konkretua da, hau da, gizartean dauden baldintza objektibo batzuek eragin duten batasun moduko bada, eta modu naturalean gertaliteke. Hori bai, baldintza objektiboak daudenean. Konbergentzia garaia bezala, divergentzia garaia ere bada, Michelenak erakutsi zuen bezala, eta gero hainbat eskolarik frogatu duten bezala. Erdiaroan kokatu behar da dialekto historikoen sorrera unea, ez? Baina, puntu honetan, hainbat kontua aintzat hartu beharko liretekenak gure ustez dira hauek. Batetik, divergentzian, konbergentzian bezala faktore politiko, sozial eta ekonomikoak eragina daukate. Bestetik, ez da beti bat-bateko prozesu bat izaten, ez da bat-bateko gertakari bat izaten, prozesu bezala ulertu behar da, hau da ez da gertakari historiko bati zertan lotu, denboran zehar luzatu daiteken
prozesu bat da dialektalizazioa. Eta batez ere euskararen dialektalizazioari lotuta, kontuan hartu beharko genuke beste kontua da, dialekto historikoen artean ez dagoela eten geografiko garbirik, eten, zan ega, eten geografikorik ez dagoela, dialektoak daude bata besteren alboan. Ez dago dialektoen artean beste hizkuntzarik, edo, edo itxasorik, edo horrelako konturik. Eta beraz, dagoeneko gaur atera den kontu bat, kontu, arazo bat hartu behar dugu kontuan, hau da, ezaugarriak transmisiokoa diren, hau da, goiti berakoa diren, ara difusiozkoak diren, hau da, ezker eskubiko edadura bidez, zabaldu den ezaugarria ote den. Horregatik uste dugu, bai konbergentzia eta bai divergentzia prozesua ulertzeko Babel Garrett, Hauser eta Tosar Van Danik 2009an Numik hizkuntzak aztertzeko erabilitako metodologia interesgarri izan daitekela gure kasuan ere. Hau da, badirudi lehenik euskara duzara apomorfik taxa genukela, hau da, hizkuntza komun batetik datozen dialekto batzuek eta ez guztiek osatzen dute konbergentzia moduko bat, beste dialektoen desberdina den aldaera, dialekto multzo bat osatzen dute, hau da, dialekto zarrek osatuko lukete euskara atuzarra, euskara atuzarrak albon izango lituzke beste dialekto batzuk. Ondoren, arrazoi historiko batik edo, gainerako dialektoak galduko lirateke eta euskara atuzarra soilik geratuko litzateke, hau genuke Kleid, eta ondoren Kleid horrek, hau da, zuetzeko adabe goren horrek emango lituzke takson, edo, bueno, zea adabegi berriagoak. Eta onera uste dugu lortu behar dela euskararen dialektalizazioa. Beraz, bukatzeko azkar-azkar, datuak oso urriak izan erren eta gehien ekonomastikoak izan erren, gehi gara ere mundu dialektalal batzuk beristeko. Batetik, ezagarri zaharrena kontuan hartuta, ezagarri batzuk bintzat kontuan hartuta, bi eremu dialektale berez genitzake, mendebaleko eremu bat, barri, beltz, uri, lukena batetik, eta gero ergatiboan ak eta erlatiboan an luken eremua, eta bestetik ekialdea, berri, beltz, iri, eta erlatiboan ek eta erlatiboan en luken. Zia? Eta badirudi, banaketabu nahiko zara dela, lekukotasunen hasiera-hasieratikan agertzen delako. Baina datu berriagoak ikusita, badirudi bi ez hiru eremu dialektal hartu beharko genituzkela kontuan, batez ere erdigune berritzaile batek eragindako banaketaren ondorioz, hau ikusi dugu Asperenaren banaketarekin edo doi-doi-di banaketarekin. Egia da, bai Asperena kontuan hartu eta bai doi eta doi kontuan hartu eta arkesmotan oinarritu garela, berrikuntza falta oinarritu garela, baina egia da, batez ere mendebaldera mugatuta, beste berrikuntza batzuk, aztertu ez ditugun berrikuntzak bat etor daitezkela mendebaleko eremu horrekin, agia ea bilakabidearekin edo edutxi edo egin erroaren erroan edadurarekin. Eta, bueno, bukatzeko ondorio nagusia dira, ba hori, bi eremu dialektal ditu gaxira-xiran, ondoren eremu berritzaile batek, erdigune berritzaile batek, hirugarren eremu bat sortuko luke. Ikusi dugu dialektalizazioa prozesu bezala ulertu behar dela, eta ez bat-bateko gertakari bezala. Eta ondorio nagusietako bat da, ba, behar direla lan dialektologia diakronikoko lan eta ikerketa berri eta zehatzagoak. Eskerrik asko. Ederki, orain galderarik baldin bada. Zait, zeinek nork altxatu duen eskoa lehena. Eskerrik asko zure aurkezpenagatik oso txukuna eta argia izan da. Ohertxo bat besterik nizuke egin nahi, eta da, bo, dakigunez, eta zuk nik baino beto seguru erdiaroan bo, euskarak egungo mugak gainditzen zituen luzaz, eta zure aurkitu dituzun mapetan, bueno,
konsientea gara, eta holan egin duzu ezaugarri batzuetan, ba, Errioxa eta bestelako eremuak sartu dituzu, baina ekialdetik ere, eta uste dut behar bada anitzetan ahazten zaigula. Bon, gogoan dut adibidez López Mugartzaren tesia, antxo baliarako toponimiaz, erronkarikoaz ere, eta ez da, galdetu nien izuk noraino edo kontuan hartu dituzun datu horiek. Bai, horretik esan dut, zaitu nahez azpimarratzen provisionala dela mapa hau. Egia da, edadura zabarago azura, zanatzarik ez da horretan, baina mugatu naiz datuk zehatzago eta dara, Euskal Herri, gaurko Euskal Herritik atera gabe, egia da errexan markatu duela, lekukotasunak badagoelako, baina zan da hori ez aste batik, bueno, egia Pirinutara luzatu gaitezkela, gehiago, baina. Baina izan da hori ez, gorko eskolera historikotik ez ateratzeko. Errexako hartu dugu kontuan, datu geixiago dugulako, baina bai, egia da, lopo zumogartzak egurri duela, anso inguru urtean ere, erronkariko eta zuberako toponimirekin ere errazena genezakela, ez? Bai, hori da, gaiz, kontu, bon, nire irudipena da, bueno, irudipena edo egitate, ba, ekialde, zori gaitzez, ekialdekoa gutxiago aztertu dela, eta bon, dagoena behintzat, ba, kontuan hartzeko, iritzia nukenik edo aholkoa, ba, mi esker. Bai, bai, bai. Hola, labur-labur, hainbat kontu, egiz duzatzeko, aipatu zu barriren edadura, ez dakit azkenen ondoriotan gauzatuk ez dut argi izan, ea Nafarron sartzen den edo ez. Eta aipatzeko, bueno, Etxabarri badela, Jaurerri bat Lizarroan doa, bueno, Patxik seguraski datu gehiago eman ahal izango ditu. Hori alde batetik, gero, abai, Elkarrekin aztertu duzu ergatiboak ek eta zen zan fenomen hori eta bueno, hoien bilakaera gero erabat diferentea izan da. Nafarroan akek irabazi du esango nuke gehienean ez ergatiborako, baina aldiz zen hori gorde da. Eta zaterako Luzaiden oraindik ergatiboa bereizten dute akek, baina nintzan bezalako gauzak entzuten dira. Beraz ez dakit Elkarrekin aztertzeko mokuak diren, edo behintzat azaldu beharko litzateke zergatik horren bilakaera diferentea izan duen alde batetik ergatiboak eta bestetik aditze formen kontu horrek, bai. Gero aipatu duzu Ilarra Zaha eta hoien legukotasun gehiago dauden ez dakizula, eta behintzat aipatu nahiko nuke ez dakit Julenek ere aipatzen den bere lanetan, Mitxelenak berak ekartzen ditu tzaia bezalako formak, ez dakit nongoak diren. Oinati aldekoak ez da, inguru hortakoak eta uste dut konton hartu beharko lirateke, azken finean tzaha edo tzahea horren bilakabide izan daitezkelako ez. Eta, abai, Dorrondoe horri buruz, bueno, ez dakit Dorrondoarekin lotzen alden zuzenean, ez zuk, bueno, dudazko tzat hartu duzu ez, zara hori. Dorrondoi bezalakorik ez dakit baden, akaso Patxik argitzen alko dugu hori. Eta nire aldetik hori bainaz. Berria Nafarroan ere sartzen da Nafarroko mendebalean, baina berrirekin txandaketan eta ez dakit zuten berri baina bintzat Ameskoa eta lanen gurua bada barri eta baltz duen toponimo. Egia da, nik ere zanatzak izan ditut ergatiboa eta erlatiboaren bilakabide horik batera sartzeko. Etxeparek nintzen bezalako forma ditu okerrezbanago. Nik ere bai dudak izan ditut. Eta doe alderari dagokionez, erdiaroan adibide bakarra aurkitu dut Dorrondoe hori. Horren alboan Dorrondoia daukagu. Horretik pentsatu izan ditekera errataz baldin bada aldaera. Beste galderik. Bai, bueno, nik galdera bat nire eskakintasunetik, ez dakit. Baina, bueno, horrek ezaugarri horrek, aztertu dituzunak euskalki horrek banatzeko, esaten dozu, ba, asko erdiaruan ja agertzen ziela, edo hamabosgarren menderako, ba, batzuk agertzen ziela. Baina, posible litzateke igual, erdiaro aurretipe agertu elizatia? Esan nahi dut, erdiaruan banatu ziela, suposatzen dozu euskalki horrek, baina ez baldin badu lehenagoko daturik, nola bat izateko?
esan edotena da, lehen agotik bihar bada igual ez dauelako datu hori, baina igual agertu zeikien fenomeno hori erdiaro aurretipe, ezaugarri horrek banatu eta on zeikien, edo ez dakit. Bai, ez daukaguna da, bilakabideen hasierako data, hau da, ez daukagu berri agertzen den fetxa zar bat, eta ondoren leku berean barri agertzen den bat, hau da, hasiera hasieratik daukagu barri. Zait, eremu horretan, eh? Orduan, ezin dugu jakin, noiz sortu zen bilakabide, noiz hasi zen bilakabide hori. Dakiguna da, erdiarorako bazirela. Ja. Eta onartzen badugu euskalki, bueno, bai, euskararen dialekto historiko guztiak datuzela euskara batu zaharretik, pentsatu behar dugu euskara batu zahar osteko ezaguarriak direla. Bai, baina hori, zuk aipatu duzuna, ez daukagu lekukotasun zaharragorik, beraz. Ja, bai. Vale, vale, eskerrik asko. Zuri. Besteik? Bueno, besteik ez badago, nik egingo dizkiotu behar batzuk urtziri. Lehenbizi dorrondo aipatu ditu zuk eta gero keitzek ere. Nik uste, hor doi ikustea ze gero dorrondoia agertzen dela, ikusi beharko genuke nola agertzen den taula ez, baina ez umotan oinarri ez baita fitonimo bat edo ez tegit harriaren eremoko zerbait izango balitz, ba, behar bada bai, baina dorron hori ez tegit nik uste errazena dela ba, dorrondoa gaizki idatzia edo, bueno, hola idatzi zuten, zeratik ez tegit ez, baina nik esango nuke, dorrondoa aski arrunta da eta hori izan litekela. Hemen apunte batzuk egin ditut, hitz egiten zenuen bitartean, eta hor mapan, diren mapa hori azaltzen baita, nik uste ez da hola, bueno, ez da hola ongi, gauza falta dela, hemen ingurontan, horre duiz zegoen, egin zuzen, hemen, usue alderdi hortan, bai, hori barraren entarola, hori aldatu beharko zenuke, eta barkatu, nire herria barriz da, epatzea di, baina beti, bueno, gero, bai, larra jona eta larra jona aipatu zu, baina, bueno, hori ongi sartzen da zure tesi horretan, ze azken baten hori, zera da, amezko goieneko, ara batik urbilen dagoen herria. Bai. Eta hori garbi dago, hori gero euskara larra goa zen, ez? Orduan, biztan da, larra jona erraten zutela eta hortik aspiraziotik ge. Eta efe hori, ba, aspirazio zen azken baten horren representazioa, ez? Eta gero Etxauri ere aipatu duzu, hor oso bakarrik izango litzateke Etxauri, Nafarroan erdian hor uri balego. Mitxelena berak erraten du Apelioz Basko zen etxe zuri izan daitekeela eta hor disimilazio gertatu dela. Normalean alderantziz gertatzen da, ezta? Lehenbiziko da gertatzen da, santxo-antxo eta bitan. Eta hemen ba, etxe zuri izan daitekeela behar bada edo etxa zuri ez, jatorria. Bestela, bakar-bakarrik egon litzateke, eta gero ez teginik etxe eta uri batean tekite posible dena elkarketa hori seguraski bai, baina bitxi izango litzateke. Eta gero, ja bukatzeko, bueno, badira goza gehiago, etza eta atze eta kontuiek sakonak dira, nik ez dutera bat garbi ikusten, baina bueno, badu nire ideia, baina hemen ez dut azalduko orain. Horreaga eta iratxe, aipatu dituzu, horko dokumentazioa eta datuak batzuk horra inguruko balira bakarrik eta besteak iratxaldekoak eta ez da hola, horreak adibidez artigutza, no, goizutakoa da, baina Donostiaren jabetza hori horreagaren azen, ez da orduan kaso eman behar da horre. Hori da, bestik, ez. Amika terdiak ia eta programaren arabera orain, 15 minutu, bukatu behar genuen. Beaz, gure burua zigortu nahi ezpa dugu, berandu xago hasi beharko dugu. Ez da, jefeek zerraten duten. Ordu erdikin beharrean, odita boste egin, edo gehi egin. Zerra bezala, azpa nola dagoen usatzeko, ba. Bai, hori da. Bueno, ba, orduan, amabiak kamar gutxitan, hasi gora. Erki.